Baina dena dela, aurrera jarraitu beharra dugu bestelako gai batzuekin, Ezkerra Anitza Izquierda Unidak zuzendaritza berritu duelako, Inigo Martinezek gidaritzari uko egin diziola jakinarazi ostean. Botoen ehuneko 65,54 eskuratuta irabazi du izan zirelako gara hautagaitzak. Gurean da Arantza González, Ezkerra Anitzako Euskal Autonomia Erkidegoko koordinatzaile berria. Egunon? Egunon. Lehenik eta behin, zorionak, gogotsu ardura berri honi ekiteko? Mila esker, bai, gogotsu eta gainera, niretzat hori handia da, militantek nire konfidantza emateagatik, eta bai, ardura handia ere bada, baina, gogotsuekin nago. Buruzaren hautagaitzak izan zirelako garak irabazi ditu barne hauteskunde hauek, zeintzuk dira hautagaitza honein oinarriak? Momentu honetan ja ez daude hautagaitzak. Zuzendaritza berria dugu Euskadin osorako eta daukagu dokumentu politiko bat, eta dokumentu hori babesa handia jaso du, beraz. Orain ja Ezker Anitza dago prestatuta, bere politika egiten jarraitzen egiten, eta hori da gure ardura, ez da bakarrik nire ardura, baizik eta alderdi osoaren ardura, eta batez ere zuzendaritza berriaren ardura. Así que, hori da, orain momentu honetan gaude ejekutiba osatzen, eta ja hemendik aurrera buru belarri hasiko gara lan egiten. Pilpilean dagoen gaia da osasun itunarena. Hirugarren fasea amaituta Sumar koaliziotik ez sinatzea erabaki zenuten, joan den astean, ehunekoen gainetik eredu kontua dela azpimarratu duzue. Osasun pribatuak eta eragile pribatuek osasun publikoan izan behar duten parte hartzearen inguruan hizketan. Lankidetza publiko-pribatuarena izan da ez sinatzearen arrazoi nagusia? Bai, gure ustez bermatu behar duguna da osasun publikoa, eta azken hamarkada honetan ikusi duguna da, gero eta privatizazio handiagoak izan direla, eta hori gure ustez da kompetentzia desleala, ez dakit nola esan, osasun publikoari egitea, eta osasun publikoa nahi badugu, hori ezin da egin osasun pribatuen interesak babesten edo konpartitzen. Beraz, gure helburua da osasun publikoa bermatzea. Eta hori egin behar da, planifikazio desberdina egiten, eta zerbitzu gaur egungo dauden zerbitzu pribatuak eskaintzen edo osakidetzarekin harremanak dituzten, hori amaitu behar da. Ez dago besterik, ezke bestela, kontzertuak jarraituko dira, eta aldi berean osasun publikoa gero eta ahula izango da. Porrot sentsazio ere aipatu zuen, Jon Hernandez kideak eragile jakin batzuen ikuspegia nagusitu dela. Bai, hilabete asko lanean ari dira itun edo plan berria sortzeko eta osakidetzaren egoera aldatzeko, eta hori ez dugu ikusten. Gainera, esan beharra dago, sindikatuek ere ez dutela ituna sinatuko, arazo nagusiak, beren ustez, arazo nagusiak ez dutela konponduko, así que ikusiko dugu.
Azken asteotan gai nagusietako bat izan da ezin galdetu gabe geratu Arantza. Epailaren aurrean egindako deklarazioan bere aurkako akusazioak ukatu ditu Santos Zerdanek, dena eiza politiko hutsa dela nabarmenduta. Lehen gaua Soto del Realen pasatu dagoeneko Zerdanek. Guzti honetan, zein da ezkerranitzatik egiten duzuen balorazioa? Bueno, ustelkeria dena usteltzen du, eta oso larria da. Ustelkeria, demokrazia izugarrizko mina egiten dio, eta gainera jendeak konfidantza galtzen du demokrazian, politika, dena galtzen da. Beraz, guk, ezkeranitza, Izquierda Unidak, 35 neurri mahai gainean jarri ditu, ustelkeriarekin amaitzeko, ustelkeria oso larria da gizartean, eta ezin da onartu, eta oso larria da ikustea, pertsona batzuk hori egitea ez zaiela inporta edo bertan daudela, ez? Eta gainera oso larria da ere, enpresek ustelkeria sortzen dutela, ez? Eta horrekin amaitzeko guk 35 neurri mahai gainean jarri ditugu, beste modu batean gauzak egiteko. Eta, espero dugu neurri horiek adostu dutela kongresuan, demokrazia zabaltzeko eta bermatzeko. Gureari dagokionez, atzo jaso genituen datuak. Hego Euskal Herriko gasunekin zorrak dituztenen kopurua gehituz gero, guztira 1.300 milioi euroko zorra dute. 4 probintzietako gasunek ateratako zerrendari begiratuta, guztira 1.153 enpresa edo norbanakok dituzte zorrako gasunekin. Datu adierazgarria iruditzen zaizkizu? Bai, oso adierazgarria. Azken finean iruzurra ez da ogasuna iruzurra, baizik eta gizarte osoaren iruzurra da, ez da? Jendeak normalean bere zergak ordaintzen ditu, eta ordaintzen ez dituztenak, oso kaltegarria da gero zerbitzu publiko onak eskaintzeko, eta hori ezin da onartu. Ez dakit nola egingo duten ogasunak, iruzurra hauekin, azken finean urtero agertzen dira enpresek edo enpresarioek berdinak, eta, claro, batzuk daude ja epailean, baina bertan han daude, eta, aurten ere zerrendak handitu dira. Beraz, hau ere ustelkeria modu batean dela uste dut, eta iruzurrarekin ere amaitu behar da. Akaso esan daiteke urte hau industriaren urtea izan dela, gora beratsua oso, gorakoa baino beheratsua gehiago. Ezkerranitzatik baduzue proposamen konkreturik industria sektoreari dagokionean? Lehenik eta behin gure ustez oso garrantzitsua da sektore industrial estrategikoak publikoak izatea. Horrekin zer esan nahi dugu? Zure eskuetan ez badaude, oso zaila da gero gauzak ondo egitea edo ondo ateratzea. Eta adibidea ona da Euskaltel. Adibidez, zer gertatuko zen Euskaltelekin. Euskaltel enpresa publikoa sortu zen, eta orain ez dago gure eskuetan, eta funts pribatuan eskuetan dago.
Horregatik uste dugu, bai energia, bankoak, bai telekomunikazioak ere, oso garrantzitsuak dira. Gero, independentzia eukitzeko, ez? Beraz, gure proposamena izango da sektore estrategikoak publikoak izan behar direla. Honen inguruan ere galdetu nahi nizun, energiaren euskal enpresa publiko bat eta jabetzaren demokratizazio funts bat sortzea proposatu duzue, zer da zehazki proposatzen duzuena? Esan dudana, ez? Edo esku publikoetan dago enpresak estrategikoak, edo enpresek beren interesak defendatuko dute. Eta hori gero autonomia izateko eta ekonomia antolatzeko oso zaila da. Oso zaila da. Eta oso garbi ikusten da adibidez, nola daude antolatutak elektrizitatearen prezioak, ez? Eta nola kontrolatzen duten prezioak enpresa handiek. Hori kontrola izateko, zure eskuetan izan behar dira sektore ekonomiarentzat sektore estrategikoak. Eusko Jaurlaritzak plan industriala kontsultora bati eskatu dio, besteak beste, azpikontratazio joera honek mesfidantza eragiten du? Bai, eta gainera galdera da guk sektore publikoa handia dugu. Eta ere dakigu, dugu unibertsitate publikoa, sare publikoa oso handia da, eta jakindura handia dago sektore publikoan. Eta galdera da zergatik ezin dugu hori egin publikotik. Guk ez dugu ulertzen. Zergatik beti kontratatzen dira, segun eta ze ikerketak eta edo ze planak. Eta, claro, gero, adibidez ikusi genuen, kontsultoren artean asuntoak eta konplizitateak gero konkurtso publikoan nola banatzeko edo, ez? Eta, horregatik gure ustez sektore publikoan jende asko dago lan hori egiteko eta oso ondo formatuta daude. Beraz, gure ustez hori egin behar duela publikotik. Azkenik, Arantza, nazioarteko kontuei buruz ere galdetu nahi nizuke. NATO aliantzak gastu militarra barne produktu gordinaren 5% igotzea adostu zuen joan den astean, eta Pedro Sánchezek argi eta garbi esan zuen, ez zuela barne produktu gordinaren 5% gastu militarrera bideratuko. Erreakzio kate luzea ekarri du horrek. Zein da zuen erreakzioa? Gure erreakzioa argi eta garbi dago. Gu NATOren aurka hasi edo osatu genuen, eta orain ere gauza bera esaten dugu. Hemen ez da, kontua ez da ze uneko da bideragarria edo ez. Kontua da, gaur, NATO da, gerraren tresna garbia, eta NATO dago Estatu Batuetako interesen menpe.
Guk pentsatzen dugu bakea dela gakoa eta bakea izateko NATO soberan dagoela. Beraz, lehen esan genuen bezala kontra gaude, NATOren kontra gaude eta orain NATOren kontra gaude eta nik esango nuke indarra handiekin. Ikusten ari garena da oso kezkagarria delako eta begi bistan dago zein den NATOren ibilbidea, ez? Guzti honekin geratuko gara Arantza, goizeko 9:28 minutu direlarik, eskerrik asko gurean izateagatik eta ondo izan. Eskerrik asko zuei.